Eta oin be bai, ez da, esan dozu, adokazuela frutea. Bai, oin be asko. Eta mermeladea egiten dozule, ez da? Bai, frambuesa, groseilak eta okaran, maka, sagar, eske danetik eukitxo gute. Bai. Eta zelan egiten dozu, mermeladea zelan preparaten dozu ba? Bueno, adibidez, oin gabiz frambuesa batzen. Zer egiten dozu, bakotzaren temporadan egiten dozu zera, ez da? Bai, lehen lanien enbilen egiten duen kongelau daudan agostuen aporretan. Bai. Baina oinez, ja oine jubilaute zelan nagoen, da batu, egosi bat emon, da urasko badeko pizkat kendu, da gero pasau, hasi guztiek kendu. Zer txinotik pasaten dozu edo batidorea gazen dozela? Ez nire pasatako... Bai. Da oso horre pasatan da, pizkat egosi, da hartu oso burguntzali bat txaka berean. Bai. Pixatu, da gero kiloko 600 gramo ingurue, segun oin garratzamarra, hasieran garratzamarra egoten da 600 gramo. Bai, azukera. Bai, da limoie bat, osea, kiloko pasaute gero pisatu. Kilo bat salda, 600 gramo azukre, da koiarak araba handi bat limoiure. Bai, limoie bai. Ze alea zino bat egiten daue azukeriek eta limoiek eta konservanten moduen. Hobeto lan. Iraketen dauela, potiek egosi, da bete da auspezipini. Auspezipini. Lehena estreniz hau txegen duen baino marian, baina orain ez, orain auspezipini da uskine egiten dauberak. Bai. Eta